Arratsaldeon. Berdin, zer dituzu? Ongi? Ongi, ontxe. Mutikoekin? Bai, hauekin tokatzen zaigu eta atxale pasa. Zenbat omea dauzkazu, Pilota eskolan? Ez dakit asko. Denera neska palakoekin ta dana, igual 60 bat. Kasi, osake, asko. Neskak zenbat? Horietatik zenbat neska? Erdia, kasi. Bai, Bai. Kriston neska pila dago, osake. Asko? Kristona. Zenbat, astean zenbat alditan etortzen zarete, behin? Ez, 2. Astean 2 aldiz? Bai, 2 aldiz, bai. Azkenean, beste mutikoare laguntzen dite egiten, baina bien artean 2 aldiz azkenean, da gero partiduak eta hori, azkenean arratsaldero hemen bultaka, osake, ondo. Ze adin dute hauek? Hauek alebinak dira, ja. Eta haiek benjaminak. Bai, pare bat hola nahiko itxura honda gutelak. Ja, tokeko pilotarekin, Bai, orain dela gutxi hasi dira, orain arte mistarekin, da orain hasi dira bizko bat tokekoarekin, eta igartzen da, igartzen zaigu bainetan. Ez dela horren erraz jokatzen. Zure eskuak nola daude? Usto. Gaizki. Bai, ez gara rekuperatzen ari. Gaur izan egon naiz berriz oiarrekin, soa luzen, eta egia esan, ezkerrak ez toga pinta honik, eta kailoak ere pikatzen zian, da, garbitu egin dit, goizean, Ibarko kailista batek, eta, 2 puntu horiek atera dira, eta, espero du ja azkeneko aldia izatea ez, irikitzen dugula, eta, ezkerrak tregua pixka bat ematen dian, esan 2 ligamentoak diten doiak justo ditut, eta, espero dut, bi asteren buruan, ja, pixka bat tregua ematen diaten, porque urtarrila batetik nabil, ezin, eskuekin. Bederatzi, 10, 11 tarte hortan. Beraz? Zadur? 8. Eta hori, 8koak zer dira, benjaminak? Bai. Gu bederatzi eta urrengo orten aldean. Eta nolako maixua da nire ondoko hau? Mutil handia hau? Majona. Bai, majoa da? Batzutan. Eta batzuetan herrietak egiten ditu, bronkak botatzen ditu, ala ez? Bai, utxitan. Gutxitan. Eta zeintzu dira zuen idoloak? Zuen pilotari kutxuna, zein da, zuek telebistatik ikusten dituzuenean, gehien nor animatzen duzuen? Asko. Oso ongi. Zuia eta titin ere. Hori esan beharra zen eukan, Eta titin. Eta titin ere bai, Eta Olaizola. Kasi denak, eta... Hemen beste bat ikusi honek, Irujoren kamisetarekin. Hau, Irujo da honena, ala? da Olaizola. Irujo da honena? Mikel entzat, lehen animatzen zuen beste bat Mikelek. Oskar Lasa. Osaba. Oskar Lasa Osaba duzuela. Abai, Eta asko animatzen zenuen? Bai. Eizu eta ze pilotak gustatzen zaizue gehiago? Hau. Baina, eta haiek jokatzen ari diren beste tokeko gogor hori? Eska hori da zorrekin. Hori da, Urtean hasi. datorren urtean hori, ezta? Segi, eman egurra. Venga. Honaki. Hala, Mikel, venga. Segi lehen bezala. Susan, ordeno zan hau. Tu oian. Zuta xanti. Hora pista. Dira zuen berritxago, Osake... Zuta. Iraitza bida berritxua, Bai. Igual da, zaharrago, eta igartzen da. Eske, beste horiak baintan oso txikia da. Segi. Ni umeen gana noa. Uxogi. Venga, niri ere utziko diatu, ez da? Niri ere utziko diatu, Venga. Venga, dur. Bi pareta. Baina nahiko ongi. Bueno, baito. Ongi zio. Etxera joango gara. Venga, nahi zuen goza. Ea ba. Hartu berziet. Zer ez txikito?